Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruke jauna. Cristo erruke. Cristo erruke. Erruke jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsuan, eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jauna, zure ama guri ere amatzat eman diguzu. Egizu, Arantzazuko amaren eguna ospatzean, bere amatasun hori senti dezagula bihotzetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Galiziarrei, senideok, garaia bete zenean, bere semea bidali zuen jaungoikoak emakumeagandik jaioa. Legepeko egina, legepean zeudenak erostera, guk seme ordetza argenezan. Eta seme zaretelako bere semearen espiritua bidali du jaungoikoak zuen bihotzetara, aba, aita, deika ari dena. Beraz, gehiago ez zera morroi, seme baizik, eta seme bazera baita oinordeko ere jaungoikoari esker. Jaunak esana? Kanta jaunari Maria jaiki eta bizi-bizi Mendialdera joan zen, Judeako herri batera. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik nere jaunaren ama, nigana etortzea. Zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak, pozez sabelean. Zorionekoa zu, sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, handi estendu nere harimak jauna, pozaren pozez daukat nere barruna. Jaunak esana. Arantzazuko amaren egun honetan, Elizak proposatzen digun evangelioa, Ama Birjinak Isabel bere lehengusuari
egindako bisitaldiarena da. Oso momentu berezia, ohartzen gera, alde batetik nola horrek adierazten du Ama Birjinak ze nolako zerbitzeko eta laguntzeko borondatea zuen besteengan pentsatuz. Aingeruak esan ziolarik, bere lehengusu Isabel ahordun zegoela, pentsatu zuen nire laguntzaren beharrean egongo da, eta joan zen laguntzera. Beste aldetik ere erakusten digu zenbateraino maite zuten elkar. Sorpresa izan duzan, ez zuen espero olakorik Isabelek, eta bertan bik elkartu zirelarik izugarrizko poza sentitu zuten eta baita aurrak ere joan bataiatzaileak jauzi egin zion sabelean, oso momentu berezia izan duzen. Eta gero ikusten dugu Jaungoikoaren grazia, espirituaren eragina ere une berezi horretan. Eta bi orazio garrantzi handikoak gure erlijioan bertatik sortzen dira. Lehenengoa, Agur Mariaren parte handi bat, bedeinkatua zu, Andre guztien artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Horiek dira, nola bate, Isabeli bihotzetik atera zitzaizkion hitzak. Eta zenbat aldiz, errepikatu izan du diran, eta ari diran, eta errepikatuko diran historian zehar Isabelen hitzen errauek. Esan genezake, Jaungoikoak inspiratutako hitz edarrak ditugu, Ama Birjinari esaten dizkiogunak Agur Maria esaten dugun aldiro. Beste aldetik ere, beste orazio oso importante bat, eta da Magnificat orazioa. Ama Birjinari ateratzen zaiona bihotz-bihotzetik, bere humiltasuna eta adierazten duena. Eta hoixe da, Arantzazuko Amaren egunean, Elizak proposatzen digun inguru giroa, gure girotzeko Ama Birjinaren debozioan. Ohartuz, Ama Birjina erabat ospatzen ari gerala, baino egunero gogoan eduki behar degulako, sekulan ahaztu behar ez degulako. Horregatik, Ama Birjinaren inguruan ospatzen ditugu, Jaungoikoak egindako edo emandako privilegioak, bere sortze garbia, edo bere zeruetara jasotzea, bestaldetik ospatzen ditugu, atzokoan bezala, bere jaiotza, ospatu digun atzokoan, eta gero advokazio konkretu ezberdinak. Munduan zehar, segurasko milaka eta milaka izango dira. Eozein tokitara, gustatzen zait ibiltzea, eta zenbat Ama Birjinaren advokazio, zenbat santuario, ze ohitura edar egoten diran munduan zehar. Gurean ere oso urrutira joan gabe bat baino gehiago, ditugu santuarioak gure inguruan Ama Birjinarenak. Zan daiteke Horreagako Ama, edo Uxueko Ama, edo Itziarkoa, edo Begoniakoa, edo urrutira joan gabe arkiditzazkegu zenbait halako santuario berezi, Ama Birjinaren advokazio bereziak. Eta horiek adierazten dute Ama Birjina bat bakarra dela jakina, hori ez da dudan jartzeik. Baina Ama Birjin hori beti gertukoa dela. Hau da, ez degula ikusten urrutiko ama bat bezala baizik eta gertu daukagun ama bat bezala. Eta halako debozio bereziak oso gertu eduki ditzazkegu. Gaurkoan Arantzazuko Ama ospatzen ari gera. Berez, Gipuzkoako zaindaria da, baina esan genezake Euskal Herri osoan debozio oso berezia izan duela. Nik esango duke, ez dela egongo halako beste Ama Birjinaren advokaziorik Euskal Herri osora aiatzen denik. Arki dezakegu Bizkaian, arki dezakegu Araban, Gipuzkoan, Nafarroan, baita iparralden ere. Iparralden Ainoako Amaren kapilatxoa egin zuten Frantziako irautzeko garaien iparraldetik Arantzazura etortzeko aukerarik ez zutelako. Orduan mugak itxi ziren, gerrak egoten ziren, zailtasunak eta horregatik Ainoan, iparralden egin zuten kapilatxo bat eta Arantzazuko Amaren kopia bat da. Hain zuzen ere, handikan ere, Arantzazuko Amari errezatu ahal izateko. Horregatik diot, halako, esan genezake, oihartzu berezi izan duela batez ere Euskal Herrian Arantzazuko Amak. Baita ere oso lotu egondu da, Frantziskotar familiarekin, haien provintzia izena hori du, Arantzazuko provintzia, esate baterako Lekunberriko
mojetan, gaurkoan modu berezian ospatzen da, hain zuzen ere Arantzazuko probintziko partaide direlako. Frantziskotar familiarekin oso lotua izan du da. Oso lotua izan du da baita ere pakearekin Arantzazuko Ama Birjina. Gure inguruan izan ditugun zailtasun eta gatazka oso ezberdinen artean, denetan Ama Birjinari pake eske joan izan zaizkio bertako devoto guztik edo asko behintzat. Bera agertu zen garaian, gerra bandegizoak ziren, oinaztarrak eta gamboatarrak eta izugarrizko txikizioak eta bera jartan ez zeuden oraingo armak, baina bestelako txikizioak ere egiten, hortarako gizakia beti izan du da oso imaginatiboa, eta garai hartan azaldu zen Ama Birjina eta berari nolabait ere eskatu zitzaion eta bere bitartekaritza nolabait ere eskertu izan zuten garai hartako euskaldunek pake hori lortuan izateko. Eta historian zehar bestelako gatazka eta zailtasun eta egondu diran guztietan beti Arantzazuko Ama Birjinari eskatu izan zaio. Horregatik pakearekin nolabait oso lotua ikusten dugu. Gaur egun bereziki eskatzen diogu munduan zehar ikusten ditugun gatazka eta sarraski guzti horiek buka daitezela. Hemendik ere haiekin bihotzez bat eginik hala eskatzen diogu. Bestetik ere, esan genezake, horako adbokazio gehienetan bezala oso gutxitan arki dezakegu Ama Birjinaren aparizio konkretu bat. Edo behintzat elizak modu horretan oso gutxi aprobatu izan ditu. Gut batzuk bai, esate baterako Lurdeskoa edo Fatimakoa, horako batzuk, baina gehienetan bestelako historio bitzen dute. Kasu honetan, kondairak dioenez, hango hartzaitxo batek, Rodrigo Txo baltzategikoak, aurkitu zuen, haitu zuen zintzarri baten soinua, eta gerturatu zelarik hor, Arantzatarten, lorri baten arkitu zuen Ama Birjinaren irudi bat. Eta horregatik Arantzan zu berak esan zuen eta hortik heldu zaio nonbait bere izena. Eta gero sortu zen, orain ezagutzen dugun santuari joatan. Eta urtero gogoratzen da, jaren gustatzen zaite asko, nola Sami Naziok, hain dela 500 urte, gutxi gora bera, bere bihotz berritzeak gertatu tondoan, bere bizi modu berriari hasiera ematen ari zitzaiolaik, aurreneko gozagizun Arantzazura joan. Garai hartan, ez zuen karreteraik, oinez joango zen, edo zaldi gainean, menditik Arantzazuraino Loiolatik. Eta haintxe bastu zuen gau bat, eta haintxe ez dakit bere arma, edo zer utzi zuen, baina beti ere, pentsatu dut, 16. mendean, bazuela halako degozio berezia santuari honek. Urte asko dira, guk ere usten diogu, gure kapilatxo honetan, sekura baino politiagoa daukagu, gure San Pedro handi berriarekin, baino hemen elorri edar baten ikusten dugu Arantzazuko Ama, eta usten diogu degozio honi, eta eskatzen diogu bihotzetik bere laguntza, bere bitartekaritza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko diogu Arantzazuko Amari gu guztion alde eman dezaigula bihotzeko pakean. Baita ere, gure gizartean eta gizarte guztietan pakea egon dadila. Bere babesa ere bai, eta beti eraman gaitzala, gerturatu gaitzala, Jesus bere semearen gana. Eska dezaiogun jaunari, gaurko meza santuan bereziki Javier Perurena, Loli Xukuntza, Bordaberriko hildakoak, Billinbordako hildakoak eta Mintorrako familikoak ere jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
egunean eskaintzen dizkizugun eskaintza hauek. Aritzazun eta guretzat izan daitezela zure gorputz eta odol Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, ora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, eta zure handitasuna gordestea. Maria Virginaren ohoretan egiten dugun ospakizun honetan. Bera da zure mirabe apala. Gabriela ingeruaren iragarpena entzun ondoren, bere sabel garbian bakearen erregea ernez zuena. Jesu Kristo zure semea eta gure jauna. Bera da ama zintzoa. Goratzarrearen ondoan tinko iraun zuena. Gurutzearen ondoan tinko iraun zuena. Han bere semeak gu salbatzeko izadia bere odolaz baketu zuenean, bera da Kristoren ikaslea, bakearen irakaslea, apostoluekin otoitz eginez, aitaren agintzaria itxaron zuena, bakearen, batasunaren, maitasunaren eta gozotasunaren espiritua. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dian guztien jaiko jauna. Zerudurak beterik dauzka, Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta salbamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzolako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Gureita Santuarekin, Florentzio,
gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Izan gogoan jauna. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Javier Perurena, Loli Xukuntza, Bordaberriko hildakoak, Iñinbordakoak eta Mintorlako familikoak aditzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Batzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobekatua, emaiozue pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Egin dezagun otoitz. Zure gorputz odolez janarituta, Arantzazuko amaren eguna ospatzen dugun honetan, emai duzu jauna zure indarra, gure senideei zure berri ona eraman dezaiegun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitza dela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Agur Jesusen ama, Virginia maitea. Agur itsasoko izan, bizbiak zainera. Agur zeruko eguzkin, Ozkin azterkean. Agur pekatarien, Kaia eta estalpean. Agur pekatarien, Kaia eta estalpean. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure janadikoa, zugan bizi nahi du.